Egun hona eta ongi etorri, giza eskubideak 75 urte betetzen dituzten egun honetan, giza eskubideen alde dihardu zuen talde eta kolektibo donostiarrei ongi etorriak. Lehen artikulua. Gizon emakume guztiak aske jaiotzen dira. Duintasun eta eskubide berberak dituztela. Eta ezaguera eta kozientzia duten ezkero, elkarren artean zenide legez jokatu beharra dute. Norbanako guztiek dute bizitzeko, aske izateko eta segurtasunerako eskubidea. Legezko babesa izateko eskubidea. Denek dute aldarrikapen hau hausten duen edozein bereizkeriaren aurka eta bereizkeria horren eragileen aurka babes berbera izateko eskubidea. Inor ezingo da arrazoirik gabe atxilotu, preso hartu edo erbesteratu. 10. artikulua. Pertsona orok eskubidea du berdintasun osoan, auzitegi burujabe eta alderdikeriarik gabean jendaurrean hitz egin eta zuzentasunez entzun diezaioten. Toute personne a le droit de quitter tout pays, y compris le sien, et de revenir dans son pays. 14. artikulua. Jasarpenik jasanez gero, pertsona orok du edozein herrialdetan babesa bilatu eta izateko eskubidea. 20. artikulua. Nornahi du bakean biltzeko eta elkartzeko eskubidea. Inor ezingo da behartu elkarte bateko kide izatera. Gurasoek lehentasunezko eskubidea izango dute seme-alabai emango zaien hezkuntza mota aukeratzeko garaian. 27. artikulua, lehenengo puntua, pertsona orok du eskubidea elkarteko kultur ekitaldietan aske parte hartzeko, artelanez gozatzeko eta zientzi aurrerakuntzan eta horri darizkion irabazietan parte hartzeko. Aldarrikapen honetan jasotako ezertan ezingo da behartu estatuari edo talde edo norbanakoaren bati aldarrikapen honetan bertan adierazitako edozein eskubide eta askatasun deusestatzeko ekintzak edo jarduna burutzeko eskubidea ematen zaio.